Nere izpanekaneetanik iriki genuen denda, duela 5 urte. Pixka bat kontzeptua herboristeri batena, eta nola hemen ingurun baditugun herboristeri gehiago, nahi genuen azan pixka bat desketakatu beraiekin, eta jatetxea eta kafeteria bai jarri genuen. Behin dietista batena junginan, eta bere elikadura edo beak jartzen zituen dietak eta menuak, makrobitikakin zerikusia zeukaten. Eta, klaro, hor pixka bat jakimina sortu zitzaigun, zertikan esatez dizkiguten hitz batzuk mijo, miso, nola sukaldatu behartzen, eta pixka bat galduta aurkitu nintzen. Eta ikusi nuen, zala, bide osasuntxu bat, pixka bat, ondo sentitzeko eta ondo egoteko. Igual, lehenoko sukalde batera bueltatzea, ez? Sukalde humila edo buelta alputxero bezala. Dena dia zerealak, dialekak, berdurak, eta saiatzen geana bai da lekukoa izatea eta garaian garaikoa. Oain nahi balin badezute, erakutsiko dizuez sukaldatzen gure plater bat, udarako plater bat, erresa, eta denbora asko kenduko ez diguna sukaldean. Erabiliko ditugu dilista gorriak, remojon jarri dugu lagatz pixka batekin, aguakatea, txikituko dugu azenaioa, tipulina eta aza, eta prensatu egingo dugu. Eta gero osatuko dugu gure krepa. Azenaiok azalakin jungo dira, ekologikok balin badia. Garbituko dugu azala, ez balin badia ekologikok azala gabe. Fin moztuko dugu, ondoren aza hartuko dugu eta berdin egingo dugu. Moztuko dugu fin. Eta makrobitekan garrantzitsuena da jakitea zerk egiten digu gehien ondo. Gorbutza denbora guztia, seinalek bidaltzen dizkigu eta gu jakin behar dugu. Zerbaitek bihotzerrea ematen balin badigu, ez dugu hori jan behar. Tarteka egin behar ditugula pekatu, por supuesto baietz, baina ez izateko gure egunerokotasunen. Bale, orain, aza hartuko dugu eta botako diegu azenaioi. Bale? Hola jungo geha osatzen gure ensalada prentsatua. Jendea zeran etortzen zana zan pixka bat, mundu hau ezautzen zuna. Eta, beraiek bai, igual, bere bikoteei, lagunak ekarri dituzte. Egia esan, jendeai gustatzen zaio daukagun sukaldea. Behin batek esan zigun, eukizuela orgasmo gastronomiko bat. Eta hori entzutea, izu, beti itzu zaitu. Gustoa zeholako seinale. Guain hartuko dugu ensalada, osagai guztiak, tipula, aza eta azenaioa, eta botako diogu gatza. Guain nahi duguna da, berdura hauek izerditzea. Gatzak bere alkimia egiten du hemen ensaladan, ez dago sukaldatuta, baino gordin-gordinik ere ez. Hau ja, ikusten dezute nola erortzen den, izerditzen ari den berdura hori, eta ja martxan dago. Eta bain prensadoran sartuko ditugu. Prensadora ez daukanak, bi bolekin egin dezake. Hemen dilistak ja urarekin dauzkagu eta pasako ditugu beste bolonetara pixka bat trituratzeko. Gero hemen daukagu kurri pixka bat eta orain batitu egingo dugu. Hau prest daukagu, tartaia beroa eta botako dugu. Ez da infina gelditzen, orduan platerakin eman behar dugu buelta. Tortilla bat izango bazan bezala. Gure aukerak eta hemen beti da makrobitiko veganoa, baina gero etxen horbaitek arraia sartu nahi balin badio oiaskoa edo edozer gauza, sartu diezaioke. Ointxe bertan egingo duguna da sojanesa. Hortarako erabiliko dugu olioa, soja esnea, limoi pixka bat, baratxuria eta gatza. Neurri bat esnea eta 3 neurri olioa. Begira, testura nik usten dut nahiko polik gelditu dela. Oain egingo duguna da montatu eta bukatu ja gure gaurko platera. Orduan, dilista krema, egin dugun sojanesa, igurtziko dugu sojanesa, krepa guztian, daukagun letxuga jarriko dugu, entsalada prentsatua, aguakatea, eta gero egingo duguna da, hortikan geneukagun remolatxa pixka bat, eta bota egingo diogu eta kolore pixka bate bai emango diogu. Eta horrela, bilduko genuke krepa, eta listo. Hau da gure gaurko platera, Joseba, nahi dezunen hau da eztatu, badakizu, guki Tolosan, irikita dauzka ateak zuretzako.